plan, bueno, metzen hau zuentzeko bideo barri bat egiteko. Baina itxaron momentuak, zozer falta da hemen. Asko zobeto horrela, eta orain, astera goaz. Baina lehen igual aurkeztu egingo naiz. Bueno, ni libe naiz, eta gaur egingo dizuet, booktube bat! Eta, claro, nahi badozu alzara suskribidu, eta bebai aldatu zemon like bat. Eskerrik asko, eta orain, astera goaz. Amentzen agoia, liburuarekin. Deitzen da azken garaipena eta benetan asko gustatu zaidala. Eske, benetan, nire zait gustatzen baina oso gitxi, komiki oso gitxi gustatzen zaizkit. Eta hau benetan, osea, gustatzen zait pilo bat, hilketa batzuei buruz da, eta benetan, zuantzako oso ondo gongo zen, baina hori bai, edare guztietarako ez da. Hori bai, onizatzen dut. Ze, badauz hemen argazki batzuk, oza, marrazki batzuk, zelatuak arraroak diesenak, ez dut esango gehiago. Eta, bueno, niri gehian gustatu zaidan zatia, da, hemen agertzen dana, ditzen da, teniente flitch, edo screen flitch, ez da gizela esaten den, sentitzen dut. Bueno, eta deko seme bat, ez da? Eta egiten dau lan, pues, ofizina baten, ez da, eta esaten dio, ez da izan, silbor bati buruz. Ez da ingo spoilerrek. Baina silborra da klabe. Eta orduan galdetzen duzen meak, silborra? Zer da hori? Eta, ba, bueno, hori txiko dut, ez da egingo spoilerrek, esan dudan bezala. Baina, mentxe izan dutxuet pista bat, eta, bueno. Hori. Pizkatxo bat, iraganari buruz baiten txatzekoa da. Benetan, niri asko gustatzen zaidala, eta espero dut irakurtza zuek, eta niri bezain hainbeste gustatzen. Benetan, ez duen espero hau, eta eskerrik asko ikustagaitik, urrengo astearte!